Ezin nuen sinetsi. Amaitua zen tortura hura. No zegoen dama. Behin eta berriro deitu nion, baina erantzunik ez. Kezka eta ezin egona nitaz jabetuz joan ziren. Zerbait gertatu ote zitzaion? Mugitu ezinik nengoen eta maisu gazteak kartzela hartako atea noiz irekiko irrikatzen. Nire galtzerdi lagunarekin bat egiteko. Baina pasatu zen denbora luzea. Eta han ez zen inor ageri. Batzuk besteen kontra zanpaturik geuden garbigailuaren bonboan. Eta nire deiadaiarrak eta nire kideenak itzaltzen zituzten. Isilduko alaiz behingoz ergel hori, esaten zidaten galtzontziloek. Utziok matraka horri, naskante alakoa, egiten zidaten mehatzu sukaldeko zapiek. Hora, beste romantikoa, bere maiteinoari deika ari ez duk ba. Egiten zidaten irri kotoizko galtzerdi zuriek keinu burlatia disimulatu gabe. Balda zorterik mundu honetan, nik ordura arte sorte honeko galtzerditzat neukan neure burua. Eta une hartan ere ezin nuen etzi nire maitasun historia antze bukatu zela pentsatuta. Gogorregia zen. Pasatu ziren ordu batzuk, asko, izugarri asko. Gazte hark guta zahaztu behar zuen. Kartzelako ateak itzita jarraitzen zuen eta. Azkenean, erabat etzita sentitzen hazitan nengoela, norbait eskotila ireki eta gu itxura hartatik palankana batera ateratzen hasi zen. Maisu gaztea zen eta neke handia antzematen zitzaion aurpegian.